herritarrentzako aparkaleku zerbitzuen plazen kopuruak 137ko igoeria eukiko dau aurten. Udalak eta mugimendu feministiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe Andraetxea osatzeko espazio bat emonda. Udalak 6.000 euroko laguntzia emongo dau Filipinetako gaztiak lagunduko dabezen egoitza bat eraikitzeko. Mendi martxan izena emoteko epia martxuen 27an zabalduko da. Txakurren kakak batzeko arduradunak euren jabiak dira, mantendu daigun garbi Lekitxo. Astebururako giro aldakorra eta epela. Azkan urtietan eindan antzera, udalak herritarrentzako prestatutako aparkalekuen kopuruak gora ingo dau aurten bebai. Guztira, 856 aparkalekura heltzia lortuko da, iaz baino 233 gehiago herritarrentzako erabilgarri ipinitza. Aurretik Eguasan Guniari, Eusebio Maria Azkue, Santa Catalina, Maria Díaz de Haro eta San Ignacio Gehitxuko Jake, eta Obrak Amaitxu eta gero, Antiguoko Ama, Karmengo Ama eta Basotxo bebai. Ekainen batetik, iraien 29 bitxartian, astelenetik barikura, eguerdiko ordu bitxardizetatik iluntzeko 9 baimenduak bakarrik aparkatu halko dabe berdez margotutako gunietan. Iazko baimen pegatinak aurten be balizio ingo dabe. Orduan, iazkoa daukenak ez dabe barritza eskatu biharko. Alta barretzak turismo buleguan einalko dira apirilen 17 maiatzen 31 bitxartian. Lekitxon herri feminista bat eraikitzen hasteko espazio baten biharra maigaineratu eben mugimendu feministan batzen dira taldiak. Talde guztizak batein da Andraetxea emakume elkartia osatu eben eta udalari espazio horren eskaeria eineutzen. Espazio hau prestatzen zan bitxartian, udalak lokal pribatu bat alokatu eban mugimendu feministien erabilerarako. Oin, martxuen 8 batera, espazio publiko barriza prest dago Andraetxea bihurtzeko, oin arte bake epaitegiza eguan lekuan. Hori holan, Lekitxoko udalak eta Andraetxea elkartiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe. Honen bidez, udalen 2 solairuz osatutako lokal publiko hau mugimendu feministien esku itxiko da bere aldarrikapen eta ekintzak antolatzeko. Liuk Panagiusa Filipinetan lanian dagon gobernuz kanpoko erakundia da. Pobrezia egoera larrian bizi dira zen ume eta gaztien eskolaratzian laguntzia eskaintzen dabena. Erakunde hau, 1985an sortu eben Lekitxoko parrokua dan Jose Agustin Maiz eta beste kide batek. Barriz oso marginaletan. Orduan guk egiten dugunak eixen bape da, bekak emon eta bekak lortzen da bezenekin, biharrain, eta gero euren gurasukin. Eta pixkat da garapen komunitarioa, desarrollo komunitario, jenteari kurtsoak edo seminarioen bitartez, kontzientzia sartu, eurak erabaki dagiela euren etorkizuna. Kooperazio proiektu hau gauzatzeko 55.000 euro biharko dirasela aurre ikusten da. Udalak bere aldetik 6.000 euroko laguntzia emongo dau. Egoitzen proiektuak lanpostu gitxi batzuk sortziaz gain, etekinak be emongo da bezala espero da, holan Filipinetako herri honetako ume eta gaztien ikasketetarako laguntzak emoten jarraitxual izango da. Lekitxo eta inguruko mendizaliak hitzordu berezi bat dauke aurten apirilen 30an. Egun horretan antolatuko da Lekitxoko mendimartxia, eta barriro be jente kopuru handizak parte hartzia aurre ikusten da. Izen emotia, martxuen 27tik apirilen 25 arte einalko da lekeitio.eus orrialdian eta Santi Broward kiroldegizan. Mendi martxiak 2 ibilbide eukiko ditu. Bide luziak 22 kilometro eukiko ditu,
eta bide laburrak 10 kilometro. Batian zein bestian izen emoteko kuotia orokorra izango da 15 eurokua eta 14 urtetik berakuak 10 euro ordaindu biharko dabe. Animatu eta parte hartu Lekitxoko mendi martxan. Txakurrak adiskidetasuna eta babesa eskaintzen gaitxue, geure lagunbe bihurtzen dira. Baina pertsona gitxi batzuk txakurren irudi hori zikintzen dabe, euren txakurren hondakinak batu ez eta Lekitxoko kaliak kakasbeterik izten dabe zenian. Lekitxo garbi isatia herritxar guztizon esku dago, zikintzen dugun hori garbitsuta edo zikintzia saiestuta. Txakur bat isatiak jarrera arduratzu bat isatera bihartzen gaitxu. Txakurrak ezin dabe euren kakabatu, hori dalata jabiak egin bihar dabe. Hainbeste kostaten da maitxe dozun txakurren kakabatzia. Gogoratu, bedartza edo berdegunietan egindako kakak be batu egin bihar dira zela. Txakurren kakarik gabeko kaliak lortzeko arduraz jokatu. Las películas son sueños que jamás olvidas. Los Fabelman. Spielbergen haurtzaroari eta gaztaroari buruzko film erdi autobiografikoa. 1950ko hamarkadaren amaieran eta 60ko hamarkadaren hasieran girotua, Arizonako Sammy Fabelman izeneko haur batek bere ama xelebre eta artistak eta bere aita pragmatiko eta informatikako ingeniareak eraginda familia sekretu suntsitzaile bat aurkituko du eta filmen botereak istorioak kontatzen eta bere nortasuna eratzen nola lagundu diezaioken aztertuko du. ¿Qué parte te ha gustado más? Lekitxon bizi? Herrian erosi? Danok irabazi. Eguraldia. Gaur goizian odeiak eta ostartiak. Arratzaldian mendebaldetik heldu dan fronte ahul batek zaparrada batzuk ekarrik gaitxuz. Maximuak 20 gradu ingurukoak izan dira. Bihar goizian zerua lainotuago egongo da eta izan leike han hemenka apur bat bustitzia. Arratzaldian argitzera eingo dau. Haizia hego-mendebaldetik bizi ibiliko da eta maximuak 20 graduren bueltan ibiliko dira. Adi itxasuan, biharko alerta laranja esarri da 6 metrorainoko olatuak espero duguzelako, eta oneri Maria bizillak gehituta arazuak eragin leike itxaso inguruetan. Goizeko 6etako itsasgoria izango da momenturik kritikuena eta ondorioz kontu zibiltzia eskatzen da. Zapatuan fronte txiki batek odeizak eta eurila ekarriko gaitxu. Goizian lainotzera ingo dau eta eguerditxik aurrera euritara eingo dau, baina oro har euri txikine izango da eta temperatura maximuak apur bat berago gelditzuko dira. Domekan udabarriko giro aldakorra eta argiza. Eguna epeletik hasiko dugu. Eguerdizan itxasotik brisia sartu eta apur bat freskatuko dau. Arratzaldian aldiz, hegoaldeko haize zakarra bueltatuko da eta barriz epeltzera eingo dau. Maximuak gabaz emotia espero da. Hurrengo asterako giro aldakorra eta hegoaldeko haize zakarragaz jarraitzuko dugu. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.